Azkenean, esaten da, 4.0 horrekin laugarrengo revoluzio baten aurrean gaudela. Seguramente zerbait gehiago gertatuko za, baina lau bereizten ditugu. Azkenean lehenengo revoluzioa esaten da vaporezko makinak sortu ziranekua zala, makina horiek sortziak lanpostu batzuk ere gutxitzea eta desagertzea ekarri zebalako. Bigarren revoluzioa esaten da taylorismoakin, produkzioen kadena horrek ere nolabait lanpostuak gutxitzea ekarri zeban eta denboraren murrizketa produzioari begira. Hirugarrena izango litzateke nolabait kontrol numerikoen sarrera edo sorrera, eta horrek ere esango genuke industria arloan profesionalak beste kualifikazio bat behar izan zutela eta hortara ere egokitu behar izan ziala. Eta gaur egun 4.0 famatu hau pixkat informazioa, digitalizazioa, automatizazioa eta horrekin erlazionaturik izango litzateke. Eta honek ere etorkizunera begira segurazki kualifikatuak ez dian lan manualen desagerpena ekarriko dau. Orduan alde hortatik ikusten baldin badugu lanpostu batzuk desagertuko dira, baina aldi berean iruditzen zaigu beste lanpostu asko edo lanpostu behar asko sortuko diela, batez be esango genuke beste perfil batekoak, azkenean perfil kualifikatu altukoak, eta hortara danok egokitu beharko ginatekela. Azkenean enpresan kezketako bada, ikastetxeen kezketako bada, baina elkarlan horrekin nik uste dut guztiok egokitu gaitezkela gaur egun esaten den 4.0 gauza entzun edo famatu hortela. Dano bat grupen azkenean etorkizuneko erronkei aurre egiteko talentua eta ilusia duten pertsonak behar ditugu. Azkenean konpromiso bat, partaidetza bat eta lantaldean lan egiteko gaitasuna duten pertsonak nahi ditugu. Baita ere, arlo teknikoari garrantzia ematen diogu, baina iruditzen zaigu azkenean arlo tekniko hori ikasketa, lan esperientzia eta esango genuke beste ikastaro desberdinen bidez garatzeko eta hasteko aukera ere hor dagoela, baina gurean jarrerak papel garrantzitsu bat jokatzen du. Azkenean guretzat oso importantia da inkorporatzen dian pertsona horiek beti hobetzeko, ikasteko helburu horrekin etortzea, hizkuntzak menperatzea. Azkenean hizkuntzak oso garrantzitsuak dira. Gaur egun euskara eta gaztelera eta inglesa ere alabaikua da, eta hortik aurrerako hizkuntzak ongi etorriak. Hortaz aparte, bidaiatzeko prestutasuna izatea, eta esango genuke baita ere nolabait espatriatuta edo atzerrian egonaldi batzuk egiteko ere prest egotea. Azkenean, pixkat hori da guk jendiangan edo ikastetxetatik ateatzen dian profesional horiei eskatzen dieguna. Arlo teknikoa baina jarrerak ere bai. Azkenean lotuta joan behar dira. Azkenean enpresa eta ikastetxea egunerokotasunean eskutik helduta joan behar dian bi esango genuke erakunde organizazio diela. Alde batetik, enpresak gaur bihar edo etorkizunera begira izan ditzaken bihar horiek nolabait ikastetxeei jakinarazteko, eta aldi berean ikastetxeek behar horiei erarik egokienean erantzun bat emateko informazio eta elkarlan hori biharrezkoa da. Azkenean elkarlan horri esker ikastetxeek ere etorkizunera begirako profesional hobeagoak prestatzeko aukera izateko beharrezkoa da. Iruditzen zait, Lehartibai ikastetxea beti hobetzeko asmoz lan egiten duen zentru badala, gertutasun bat eskaintzen dabela enpresekiko, eta hori azkenean era positibo batean baloratzen da. Uste dut alegintzen dela enpresak dituzten behar horiek zeintzuk dian detektatzera, eta detektatzen den horietan alegintzen diala beraien ikaslei ere horiek trasladatzen edo metodologiak aldatzen edo beste ikaskuntza batzuk ematen. Orduan ikusten dut Lehartibai ikastetxea bide horretatik ondo ari dela lanean,
Eta, gero guk esango genuke, Dano Bat Group bezala, erlazio ona daukegu, eta asko edo era positiboan baloratzen dugu ikastetxe honek daukan iniziatiba. Azkenean, mekanizazio bidezko goi mailako zikloa inostean 2 urte dira, eta 3. urte batez, eskolako tailerrean lanian aritzeko aukera hori izatea benetan oso aberasgarria da. Beste zentru askok ez daukate, uste bakarrak zaretela, eta ikaslei plus bat ematen die beste zentro batzuk ez diena ematen, gu benetan uste dugu ibilbide ona egiten nahi dela.